Egunon, eguerdion, atxaldeon eta gabon, 100. aldiz ongietorriak 100. atalera. Kaixo eta eskerrik asko gurekin egoteagatik behin ere 100 programa berriz ere behin da berri guregatik 200 ordu grabatu ditugu zuekin batera akonpainatzen lanera edo zuen familiarekin kotxean bidea. Egun ordu ez da. Ja, zen txiste bat. Ez dira 100 ordu ezta. Gure programa luzeenetarikoak badeltzen dira ordu batera ez gara iritsi uste. Baina estudio honetan goza ditugu 700 ordu. Bueno, estudio honetan pasa ditugu gauza zoragarriak lo egin dugu hemen ere, denetarik egin dugu hemen. Bai. Ze guai. Bueno. Atal, zuek espero zenuten flop kulturak atal izatea? Zuek espero zenuten guk izugarriko exceso eta esfortzu bat egitea eta joatea denda batera puxika xistrina hauek erostera gero pegatzeko zeloarekin paretean? Nik bai. Zuek badakizue, zuek bazten egiten 45 zentimetro hain gutxi zirela? Te parecen bien 45 zentimetro? Nik espero nuen handiago izatea. Baina eske zuk oso zentimetro gutxi dituzu. Ja, pues ikusi ditut, zen como... Ja, erosin nahi genituen handiagoak, baina gero pentsatu genuen ezatz, zeren hauek merkeagoak ziren. Eta hola plastiko gutxiago. Claro, dordokak eta tiburoiak ez dira hilgo. 100. atala, tío, que fuerte. Eta ondikan ez dakit nola mantzen eta hori, zuzenekoak kontuan hartu gabe. Bai, bezladie 102. Gehiago daramagu. Edo horrela. Baina la estudio version 100. Taylor's version 100 kapitulu egin ditugu. Flop version 100. Gaurko tematika bai izango da pixka bat, ospatzea 100 programa egin ditugula, zeren eta ez ditu mundu osoak egiten 100 programa. Ez ditu egiten. Astero, Astero egiten den programa bat da. Bai, etengabe. Kontuz. Oporretan inkluso. Opor batzuetan. Osea, zuek zaudete ondartzan gozatzen, edo zaudete Eskozian oporretan. Eguberrietan eta gu hemen. Bai. Abenduak 31, zuzenean kanpaikadak ospatzen hemen. Esto era un sacrificado porque... Oso gaizki pasatu izan dugu, baino izan dugu gure fruitua eta gure rekompensa dela globo hauek eskeitzeko eskubidea eta zuekin batera egoteko. Ni oso konten nagoze, hori ez nuen espero un programa sortzea, ez nuen espero ere 100 gai pentsatzea eta garatzea. Ez da egia. Ja. Ez dago egin hainbeste. Bueno, baina batzutan gaia da gonbidatua. Orduan, entre gaiak eta gonbidatu. Hombre, gure gonbidatu gehienak gai badira. Bai. Edo lesbiana. Bai. Orduan. Bakarrik bakarra ez dakigu, zer den. Bai, ez du esan nahi. Astindu dugu zorbaldetatik, baina ez digu esan nahi. Orduan, behin hau azalduta zeinen posik nagoen, daukagu pentsata gauza berezi bat gure kapitulako, gonbidatu oso berezi bat daukagu, ez dakit irakurri dazuten tituluan, ez dakit jarri dagun tituluan. Ez dugu jarriko. Hau izango da, 100. atala. Hola. Travesti. Hola, zu gara. Nor da la lesbiana eta zure... Ni naiz la lesbiana. Eta nire travesti. Bai, es lo que hay. Zein da zure atal gogokoena? Egun hauetatik. Xarma Leona oso gustoka daukat, eta zen lehenengo denboraldia handikan ez geneukan soinu soundboardi. Ja, Xarma Leona ez du dela como kapitulo nitxoenetariko bat. Da kapitulo inescuchable bat. Ez dut uste publiko mainstreamaren zaten onena denik ez da gutxegorik ere. Izugarri gustatzen zait... Cualquier movida woke egin duguna. Nire aztarantzari gabe da 30. urteko krisia. 30 urteko krisia, edo etorkizuna. Edo emakume heterosexualen komeriak. Emakume heterosexualen movidak. Oso ona da. Bop eta flop euskal tradizioak. Eskeratu nahi diot Euskal Herria irratiari sentimental moment. Ez hainbeste, lehen da bizien dut esan, haiek ere asko digutela guri eskertzeko. Hori ere. Esan nahi dut, izugarrizko... Entzun gaitu. Ira, aprende, apunta. Izugarrizko askatasuna ematen ditugu, eta esaten ditugu barbaridadeko buru bat ez dutela. Ja nos echarán. Ja, ez, egia da, nik ez... A ber, gauzak direm ez da, nik ez nuen bueno, ez espero, ez dakit. Hainbesteko askatasuna. Ez que itzegin dezakegu nahi dugunari buruz. Zuri datorkizuna. Osea, itzegin dezakegu Santiago, segura muerete, edo itzegin dezakegu... Ruben Arruxen zakil inflamatua. Nire bizitzen eman dudan notiziak politena. A ber, ez que iniz aztertu duzu momentu hori, non laba beteta jende, etorri zen ikustera Eusko Printzes eta Peio Reparaz, eta
bapatean guazieronla, pues Ruben Arruxen... Egonda, 24 ordu txortan egiten jarraian txil batean, sartu zaio zerbait ez daki oso ongi zer den, eta duan igo du bere boniatuaren argazkia internetera, ea jendeak lagundu eta debatea sortu zen. Vale. Y el tiempo que tal. Bai. Bai. Gero beste kapitulu batzuk, gauzak diren bezala, pues ez dira inonak. Badaude batzuk. Beti ezin gara egon, como super high energy. Ode atalak nun egon garen oso low energy. Egin genuenean de tarde. Egin genuenean flop kultura de tarde ninegoen atximurkatzen pareta, ez nintzen egon nahi. Hor batzagun beste arrazio. Bai, musu bat emendik arrazoiari, entzuten ari bada. Eta dena perfecto. Bai. No, baino batzutan, pues igual nekatuak, badaude bi atal ni muki batzuekin. Bai, bulldog francés. Nahiko ineskutxable gauzak diren bezala. Es lo que, ASMR munduan basaude. Nik ez zaituztet utzi nahi atalik gabe. Claro. Gure ardura da. Entzulegoarekiko. Claro. Zer egingo dute zenbat fan, zenbat pertsona urbildu zarete, eta jarraitu egite, porque beretan kristoren ilusia egiten dit. Urbildu berari. Joaten garen leku askotara, etortzea beti pronombre bat, ile koloreekin, edo moikana batekin, edo dena delakoa dena perfecto mulet batekin, eta esatea, nahi flop kulturen superfana. Leku askotan duela oso gutxi egon naiz bekaturo zen atarratzen eta hurbildu zen jendea esatera. Jokiz ez Zornotzako gazte munean ere esan ziguten. Eski leku guztietan esaten digute flop kulturako fanak direla eta eskertzen dizuet. Eta jarraitu entzuten, eta komentatzen, eta bidali WhatsApp. Tio, gaur bai. Gaur gutxi ez da, zorionak, euna tal, ze ilusioa. Orduan, tio, emoji bat, sticker bat. No? Zuengatik balitz, programa hau elitzateke jarraituko. Venga, bidali WhatsApp bat, urrengo telefono zenbakira. 608, bederatzi bat, 8 Igual da oso azkar, Hori peio da. Narratzen duena. Nor da? Bai, ez dago. Ai, Martxelo. Muxo handi bat, Martxelo. Gombiatuko dugu flop kulturara. Baina momentuz, 608, bederatzi lau. Bederatzi bat, 8 bederatzi 6. Vale. Gling! Eski oso azkar doa, nik ere ez dakit harrapatuko nuke, Eta hori irratian jartzen duzue? Eta norbaitek deitzen du. Ba oso azkar doa, ez? Nola deitzen dezute irratiko beste saio mugrosuetara eta gurera ez? Mesedez. Eski zetak belonaldiari lotxa maten dio telefono ez egitea. Baina WhatsAppa, igual ere lotxa. Bidali audio bat, entzuko dugu biderbin? Ez dodakitute hitz egiten? Hori. Jesus. Ba, James. Zer gehiago. Podcast. Ez iguara lehenko atalarekin edaz? Nahi dugu entzun lehenko atala. Nik zalantzak ditu. Zerakitu zer, mundu osuak dauko ahots bat aurkitzeke. Azten denean kameraren aurrean egoten. Eta ahots hau etengabe aldatzen da. Orduan, uste dut oso aliena da. En plan, entzutea zure burua hitz egiten duela 3 edo 4 urte. Baina egingo dugu bai hemen. Vale. Bai. No introduzion, txeka. Presaudete. Entzungo dugu lehenengo atala. Ez genekigun zer egin, eta nola esan, eta nola egin, eta zer izan lehenengo kapitulu. Karo, lehenengo atala gainera ditzen da lehen adreilua. Lehen adreilua. Nahi genuen egin titulo kontzeptualen sorata bat, baina oso azkara abandonatu genuen. Ba, guazten, benetan ez dugu entzun, oza, nik gaur arte, entzun emere garaia, baina jazta. Noiz izan zen hau, 2000 eta? 23. Bai. Azararen 20 jartzen du. A ber. Ui, copyright, ja besti hori ez dugu. Jarriko muerditik edo zerbait. Hemendik. Entzuten da. Ai, ama. Kendu. Dale, Baina, kendu, hori. Kaixo maitia, zer moduz? Oso ondo, oaintxe bertan jaiki naiz, izugarri ongi nago, izugarri posik hemen egotea. Ni nago super urduri. Zer gaiti? Pues ni normalan ez dut irratia egiten, noiz bete egin diat elkarrizketaren bat, baina nik ez dut irratian lan egin. Ja, egia da, ni naiz ja Ramon García, praktikamente. Bizi naiz irratiaren barnean. Hombre, aurpegi bela duzu, No, ba, esan nahi nuen. Eta adinantzekoa. Esan nahi nuen, ni uste nauen irratiaren abantaian nagusia zela ez zela ikusten. Ba, igual, bai, ez. Eta nik egin dut izugarrizko prologo hau. Dutxau. Ja, os jarritzen dugu, baina nahiko antzeko, ez? Ni igual bai negoen, como, más low energy urduriago negoen. Oso urduri negoen, nengo atalan. Ja, ni ez naiz urduri jartzen, ja. Ja. Osa, ez podcastean, en plan, bizitzen. Baina hori guai, ez?
Bai, baina batzuzun uste, eta izango da testamentu bat deken jame da igual. Nire jaz jartzen urduri, rollo, gombiatzen hauten, duela gutxi gombiatzen hauten podcast batera, bai, jonan, eta en plan, a trabajar. Super lasai, en plan, kaixo, me siento, venga, nahi duzunean. Ja, eta jendea urduri jartzen denean, egiten diz, como, arraro baiten zait. Ja. Ez dakit. Bueno, gero jarriko gara urduri gauza batzutan, jendea urduri jartzen ez den gauzak egiteko. Telefonoz egiten, pizzeria batera. Zirrika bat apurtzen zait, eta me da ansiedad. Zirrika. Gurpilla. Bastan erretan dugu, zirrika. Pues beira. O zirrike baino, bai. Ikaste dugu. Zenbat, bueno, apurtu dizizu bastante, Zer? Gorpil. Bi, gutxinez, bai. Ezagutzen zaitu denetik, bai. Eta ni, bueno, antxetatea. Que fuerte. Imaginatu. Asko evoluzionatu dugu gure lehenengo kapitulotik jorratu ditugu gai zoragarri batzuk, beste gai mediokre batzuk. Baina, ez dakit nahi diozun eman pasoia. Problematikaz bigarren atala, Ze pues? 2000 eta 2010 Paris Hiltonetik Nicki Minajera. Ja, bueno, ez genek igun zergatatuko zen. Bigarren atalean, bebai, esan genuen, Iñaki Rubio. Zergatik ez dugu hitz egiten denaren inguruan. Bigarren atala da, ja gelditzen gare kai gabe. Betirako. Iñaki Rubio? Baina ez da Iñaki Mendoza. Zergatik Iñaki Rubio? Movidas. Ja, baina zergatik Rubio. Halloween berezia Taylor Swift. Popper kultura. Bai, hori oso ideia. Komedia 2000ko telesaietan. Madonna The Celebration Tour. Vale. Sare sozialak. Izarorekin elkarrizketa, lehenengoa. Anne Lindane, Legend, Sharma Leone, Legend, Cinema, Ego Berriak, Ezkontzak, Cinema, el capítulo maldito. Imanolekin, Jogurina Borobarekin. Lost Media, Cinema. Todo binabo! Tuntunarena egitearen artea. Tuntun zahur, chaval. YouTuberen urrezko aroa. Bai. Gypsy Rose. Doing whatever. Super Bowl, edozen gauza, San Valentín berezia. Drag Race, La Peloponi, kapitulazo. Les ha encantado. Bideojokoak, transreferenteak. Marrazki bizidunak, Arkakuso. Hogeta mapiko dia, Etorkizuna, asko eski eta oso interesgarriak Anere Euskitze. Bai. Anere Euskitze. Whatever. Peritz, zeratik Anere Euskitze. Ba ez dakit duela laburte zen. Baina berak errantzegun hori jartzeko. Ez nauziur. Memoria gehiena galduta daukat. Ez dugu sinisteno gustuko izatea. Bueno, oso... Ai, hori oso gaiona da. Bai, igual egin berko genuke noizbet 2.0, atal bat hartu eta horren 2.0 egin. Jarretuko dugu entzuten pixka bat edo ez? Bigarren denboraldian... pixka bat? Vale. Eta zer esaten dugun? Bai. Rollo, 12 minutua. On this way, baby. Hori soundboarderako da. Gizon como heterosexual. No, jarretzen dugu igual. Bilartian normal bat, porque inork esaben sinisten nik baino. Baino, te juro que soy hetero. Ni nator errepresiotik kanpora, eta zu zatose ja de casa. Karo, baina geroztu momentu batean erabaki zenuen pop kulturaren betaurrekoa jartzea, eta... Zure hitz gogokoena zen betaurrekoak. Eta horren digo zen. Zure hitz gogokoena zen gauzaren betaurrekoak jartzea. Bai, porque da como realitatea. Qué fuerte. Jareko duguaren bigarren denboraldiko lehenengoa, konparatzeko. Vale, hor bageneukan soundboard. Uste dut ez, soundboarda hirugarren denboraldi hontan hasi da, ez? Ez, hau bai, baina geneukan midi keyboard hau, botoitzuekin, ezin zela gelditu eta zen pixka bat pesadillesko. Umemoko uda, eske... toma por culo. Oso kapitulo hona hau da, Umemoko. Kaixo, Maitea, zer modu? Zulego, Maitea, zein bat bota zaituztet faltan. Gezurra. Hasi baino lehenago. Software berria daukau. Bai, hemen sartu genuen soundboarda. Portada berria daukau. Hemen dugu flop kulturaren bigarren denboraldia. Txalo bero bat. Soldata digute. Ez dugu txalorik hemen. Hori gezurra. Bali, ez den. Ok, girl. A ber, soundboarda izan da, nire ustez podcastan egin dugun gauzarik onena. Eskerrik asko. Eta, bueno, esan dut egin dugun, baino, meritua zurea da. Esan berriro. Oso ona. Eskerrik asko. Bai. Txalo bero bat, are lentzat. Txaloak, hortik, ezin ditut zartu txaloak, luar. Eskerrik asko. Carrefourgo horrektan radarra, Donostiruntz. Horixe da. Nau, super arro daukodan bildumaren kin eta daukodan kontrolarekin zeren. Eta nik egin nuen hau, kopiatzen, Infowars podcasta, non nik uste nuen soinu efektu guztiak ziren zuzenean sartuta, eta ez die pospon sartuta. Bai? Orduan super ondo egiten. Ba, eso ongi. Ze batzutan gelditzen da bateon bat lekuzkampo, baino konparaketan bastante kontrol ona daukat, eskerrik asko zateagatik. Si lo digo! Baina zuk beti ekarri duzu glamurra. Eta kudeatu dituzu gonbidatuak. Nik hori ezin dut egin. Egon nintzen zozoak beleari podcastean Amaika Telebistan, eta zen duen, no, nahi dezutena, baina ez dut izango inorekin inoiz. Berdin zait. Gonbidaturen bat, igual gure bizitzan 3
kudeatu ditut nik. Igual bai, Igual baten bai. bat bai. Igual Baina bai, gehienak nik kudeatzen ditut, Bai. eta da, kristoren lan, nekagarria ez gustatzen, Ez que, relaciones produkzioa públicas. lan hauek egitea. Ez dira onak. Baina, bueno, dena perfecto. Bai. Jarretuko dugu entzuten bigarrena? Zergaitik? Aurrerago, parrakena. Venga, guazen. Eta jazta, eta honekin, 17. minutua. React, Elders React. Beldurgarria den, nik alean egotea eta baten pertsona bat oiuka etortzea argazki bat eskatzera. Buah, famosa. No, es que famosa. Chapel Round. Pues ziurrenik Txapelrunen inguraneko gara hitz egiten, eta Txapelrun jarraitzen du igual. Oiukatzen umei, txabal. 50 millones! Josus. Bai, bakarrik hitz egiten dugu 4 edo 5 gauzetaz. Eta errepikatzen dugu 11 aldiz eta jendari lenkanta. Imaloke. Niri asko zantzait jendea errepikatzen denean entzute dituan podcastea. Badakitzu. Hombre, es que entzuten badut podcast bat, nahi dut, como, beren esentzia. Bai. Por cierto, nago podcast batera oso, Esan? Esan izena. Vale, es que ez dut podcasta entzuten. Vale. Baina TikToken ateratzen zelan bideo bakoitza, ez dut superola. Las Bears con pasamontañas? Ez. Niri bai. Dau podcast soragarri bat deitzen dela, ez dakitzen bat, load, eta die bi arts homosexual. Homosexual! Pasamontañas batzuekin, ez dakizagatik egiten gauza oso retro hau, eta gomidatu guztiek jatzen diate pasamontañas bat, eta die super graciosas. Bau dira, bi tipa deitzen dela no sé qué podcast, eta dira... No sé qué deitzen da? Bai. Eta dira super divertigarriak, ze egin dute gauza bat, neri ikoniko iritzen zena, eta igual incluso kopiatu genezakena, dela Biblia irakurtzea. Ai! Tutu, baino, ni ez nekin Biblia zela hain ridikula. Biblia da Messi, bai. Baina da super ridikula, osea, dago como gaizki idatzita, eta ez doka zentzuri. Hombre, 2000 urte ditu, amor. Si 2000? No, esan edo gehiago, pero ez. 2000. Justo badakigun noiz. 2026. El release, ez. Bibliatera zen Kristo hil ondoren. Bai? Bai. Orduan orain dikizitu 2000 urte bete. Bueno, ospatuko dugu etorkizunean Bibliaren 2023an atera zen Biblia. Ez noain ziur. 2023an. Depende testamento zaharra, testamento berria, es una movida. Zubaiz ez dakitela zin ezberintasuna? Bata zaharragoa da. Eta norkia eta bestea berriagoa. Berria Mateo, Marcos, Lucas eta Juan. Zuk konfirmauta zeuden. Eta zaharra? Hau egia da, ez da? Bai, zaharrak jainkoak idako dizuen tablien gainean, herrian, bai. Badira oso divertigarriak tipa, baina bueno, entzun flop kultura euskaraz. Vale, orduan, bakarrik lau gai jalatzen ditugu, eta zauden gantxauta podcast odez dara, zegatik esan desu hau? Ezakit. Bageneukan puntu bat, baino galdu egin dugu. Pasako gara ja sorpresarekin? Ze puntu? Dauku sorpresa bat zuen. Zintzen puntua? Ezakit, genbilan zebait esaten gure inguruan. Honenak arena. Egia da. Eta orain, sartuko dugu. Ke? Incluso kopiadas. Ez dugu sartuko. Naiz soina pringada. Izan gare kopiauta, duplikatu gaituzte personalidadea, inmendu dituzte gehiago. Bai, gure ideia asko kopiatu dira, eta ez digute krediturik eman. Ez que ez dago... Ojo, cuidao, porque gu kopiatzen dugu, baina nik beti izango dut norbait kopiatu dudala, ez dut arazorik esateko norbait kopiatu dudala. Nik esain beste. Eta orain esan dut, Biblia irakurri genezake hauek kopiatzen, ez dut arazorik. Kopiatzen dut, ez dago arazorik, baina esaten dut. Eta gure kopiatzaileen... Eta ez du esan. Eta gure kopiatzaileen ereduak esateko baduzu lotxarik. No, pero porque ez diet, como gainera encima publizitaterik eman, gure podcast super entzun ontan. Super entzuna, dukogu review mordo bat Spotifyen. Utzi zure reviewak, amazade 6, sortzi bedatzi xeian. Ba, guazten ja gumiatorekin. Ai, ama. Vale, 100. atalau ospatzeko ekarri dugu Flop Kulturan izan genezaken gonbidaturik onena. Guztiok ezagutzen duzue moduren batean edo bertzean. Eta berak ezagutzen du dena. Entzun duzue, ziur nago super urduri dago. Ai, txen liatu super urduri dagoela? Ziur, bai, ziur nago. Ya lo siento. Gaur, ezagutuko duzue primizian guztion bihotzean dagoen gure teknikari zoragarri ofiziala, Igor Txaloberoa! Ai, ama, vale. Igor. Kaixo. ¡Quita, coño! Invadiendo espacios. Ai, ama. Kaixo. Eta ongi etorri. Lehen da bizi mesedez eskatu barkamena gizona izateagatik. Ja, barkatu ben. Vale, orain. Hau da erantzuna. Sartu naiz pensatzen, naiz, mileniala.
Bai. Mutila, Bai. txuria, Bai. heteroa, Gube bai gara txuriak. beraz, Cisgender, dena. Satanás. Te vamos a matar. Pixka bat, bai. Te imaginas, gaurkoan zuzenean egingo dugu sakrifizio bat. Bai. Sentitzen dut, menegotea, zer moduz. Espazioak inbaditzea, oso importantea da zure gutxieneko zapalduarentzat. Momentu honetan bidali baruzu WhatsApp bat, ea Igor, hola esperuzten duten izatea, edo nola esperuzten duten izatea, Igor. 608 ahotsa entzun zenean, jendeak esan zian etzuela ahots hori espero. Ja. Eta nire ustez da, jendeak espero zuen, como, gizon bat. Gizonago. Baina hori oso aurra iritzikoia da. Bai. Egon zare, Gizon ahotsa. jarri dizugu gainera ulkia pixka bat gora. Bai, Pablo berez, Motos bezala. egia da, naizela oso altua, txikia naizela ez esateagatik, baina bueno. Ja, gero jarriko gara biokstutik eta ikusiko duzuen. No, hombre. Antzeko parecido, Berdina gara. Bai. Igor, egin barrizugu guzti egiten digun galdera, lehenengo galdera. Claro, baina ni badute... Bale, bai. Kiki edo Bouba. Enuen pensatu horretan. Bai, izan duzu denbora, Ja. Badakizu esplikatu behar diazuela movida. Igor, ez da posible. Osea, azaldu dugu, 11 aldiz, jendea ja... Azkenengoan, justo, jakinda, nik gonbidatu naiz, osea, honea etorri bar nola gonbidatu bezala, jarri nintzen pentsatzen, pixka nola zio jan movida, baina enuen atenditu lo suficiente, ordan esplikatu behar diazu berriz. Vale, egin zen, galdeketa bat, de la nada, jarriz bi forma hauek eta bi izen, eta lotu behar zen ituzun. Hau da pixka bat gero egingo dizugun jarduera baten antzakoa. Baina bi izen hauek aurkeztean Kiki eta Bouba bi forma honen azpian, mundu osoak lotu zuen Kiki puntatxuakin eta Bouba leunarekin. Hau zen esperimentua. Ba, nik alrebez pentsatzen nuen. Ba, beira. Bai. Oian bezala. Ba, beira. Barduan, esperimentuaren parte... Eta hau da Bouba, suposatzen da. Eta gero ya, pues, ya eraman gero ya sortu ziren como unas vibes de en plan cuál te gusta más zuretzat. Orduan, bi forma hauetan, zeinetan ikusten zara erreflexatuagoa. Izarra. Bai, izar bat zarelako. Bai, Nizten uste era super Bouba. Bai, zergatik. Ikusten oin ez zergatik, y la gente habla. Ja. Zergatik izarra. Ba, koloreagatik, tio. Ese koloreen arazoa... A ver, beltza delako, nik gaur, justo, ni joa beltzez, baina beltza pila batera erabiltzen. Ja, es que estar un poco... Bai. No, da pixka heavy. Metal, bai. Zena zure musika talde gogokoena. Asko dira. Esan bat? Esan bat. Oskorri. No. Limp Bizkit adibidez esango. Ah, pegaten jazu moto bat Limp Bizkit. Baina ezagutzen duzu. Bai, da como mucho de la persona al lado de la cual te tocan una boda. Bai, bada como hogeta 6-7 urte dituen gizon normal baten talde gokoena. Millennialen garaiko taldeak dira. Osa nik entzuten ditu. Limp Bizkit, Foo Fighters. Garai hortan, musika horrek, jotzen zuen dezente, orain ja gaur egun ja zeharren. Eta garai baten subversiboa zen. Baina zara heldua. Ja, baina hori, 30 denak. Bazaude, baduzu oso genero espresio gazte bat. En plan, dituzu bibra oso gazte batzuk. Como praka purtuak, tatu, no seke... Jendeak beti botatzen ditu gutxiago, baina gezurra da. Eta gero ezagutzen dut jendia ditxula 29 urte eta zu baino pintak Viejo ben. Horregatik. Viejo benak ez. Baina badakizu gero horiek zartzen direla zu baino hobeki. Ez da egia. Baina nik nahiago zu beti zoaz, con el rollo en plan, joven, no sé qué, no sé cuántos, eta gero, iristen da momentu batean, non zitzak ematen zu hostia bat, Ja. Eta super zarra zaren, eta lehen zarra denak, jarritzen du berdin, tio. Ja, baino zein da dignoago, no? Claro. Nik nahiago dut urte honak izatea gaztetan. Ni nahiago dut, como gaztea, luzatzea, gero hostia bat, eta gero senyora bat bihurtzea. Rollo Pamela, Kardau, no seke, hori da nire helburu. Hori da Igorri, espero dition patua. Ja le pega. Noski. Ala da. Zingiz planteatu duzu Igor, porque... Transicionatzen. Era muy sacrificado por... Ez baino, adinari buruz hitz egiten, como noizbait planteatu duzu rollo, claro, noizbait, hasi barko zara jantzen... Zaharrak bezala. Bai. Eta? Esan, pentsatu, ez dakit nola izango den hori, baina pentsatu dut iritsiko dela eta, pues, habrá que afrontar, tío. Erosi bat ditzuzu fraka kaki batzuk da tirante batzuk. Ja, ez que ez dakit momentu hori iristen denean zaharrek nola jantziko duten ere, ez? Ja, egia da, hori ere egia da. Hori ez dakigu. Zahar guztia jantzen hori da, orain ikusten dituzunan eskelak dena dira Eustakio, no seke, dena olako izenak, baina iritsiko da momentu batean non... Dragon Ball Z. Claro. Igor. Edo Zuaitz, edo ez dakit horrelako izenak, eta esango, hostia, Zuaitz, 80 urte. Erlantz, total. Iraultza. Hori egia da. Qué fuerte. Bueno, Igor,
3 denboraldi, 100 atal. Al pie del cañón. Al pie del cañón. 100 ez, baino 82 bai. Bai. En plan, egon zare, gehienetan, eta guegon gara zuekin, eta gozamen bat izan da. Zer moz izan da flop kulturan lan egitea. Egia esan, enuen zuen unibertsoaren idearik ere, baina zero. Zero, eta asko ikasi dut, ze nuen ezagutzen. Beira. Eta, sobre todo, nire gustatu zitzaidan, nola hasi zineten lehenengo atalean, ze lehen jarri duzu, baina ez da entzun, ze justu oso hasiren izan zela, eta danele bota zuen. Bueno, eskerrik asko, hemen edukitzegatik, edo, bueno, hemen podcasta egiten ustegatik, bi marikoi bekain bako. Hori izan zen nire jita, Bai, eta esan nuen, jode, esta es la mía, hau izango da mundiala. Osea, podcasta hau izango da, benetan pentsatu nuen, esan dut, Euskal Herri Irratian ez genuen horlako horik entzun da, hain garbieki, eta esan nuen, jode, esta es la buena. Bai zorion duna ez, zelen gainetik esan dut, baina benetan uste dut, eta hau da super autofelatorioa barkatu mesedez, garela eduki queer oso ausart bat. Ze beti komunikabideetan agertzen den queertasun oro egon behar da deskafeinatuta, porque la gente se asusta. Eta zuek limite batzuekin bezala, edo. Bai, ez dakazute bat ere nozio hori, eta asko eskertzen dugu. Ez que hemen... Eta argi gelditu da ondo funtzionatzen duela. Sorry! Bai, eta hemen beldurra eragiten dugu. Nori? Entzuten dutenei. Bai. Eta gizu biozu bestera, kemendik kanpo deskafinatua garela? Ez. Ezaten dut, eduki queer guztiak deskafinatua direla mendik kanpo. Eta hau ez da. Gue ez? Gue izan hablando del prolapso de la gente. Vale, nik uste dut beti, edozein eduki egiten duzun movida egiten duzularik, beti izan behar duela super transparentea eta euneko-unekoa, ez? Bai. Limiteak jarri ze bestela ja, horari zara, pixka bat, zakit, modulatzen... Eta ikusten da. Bai. Edo igual da gremiokoak garelako, baina nik asko ikusten dut jendea dagoenean, egiten gauzak como aposta kamararantz. Gero bai zerretatzen den, askotan podcastetan, eta, bueno, igual podcastetan ez da inbeste, baina bai irrati saioetan eta bar, como que bilatzen da neutralismo bat. Bai. Bai, publikora handien era heltzeko. Politikokio dena erak, baizik eta aurkezle bezala izatea como neutroa, eta izatea como, kaixo, gaur konbidatu dugu, formak mantentzea, hori da. Eta gure kasuan, pues ez da hola. Aurkezle bezala izan bezala, como basija bat. Hori ez da egia, eta gainera aspergarria da. Total. Eta bar dugu, uzak bizigarria, ez? Baina dira errepikatzen diren formula. Debate de kadentaktoria. Zuk zeatan nahiago gituzu, gubiok bakarrik edo gonbidatuarekin? Ba, 50-50. Bai, baina zuen... A ber, rollo, berenak topi iruan, nik uste dut agian zuen bi bat oskit burura behintzat. Bat izango dela 30 urteko krisi hori. Ez que ez hori hori oso ona izan zela. Gero, euskal tradizioa ere bai oso ona. Eta polemikoa sarietan eta hola, ez da? Bai. Esango nuke... Hori ere gustatzen zego, hemen? Esango nuke ez genuela egin saretako polemika bilatzeko, baina gezurra izango litzateke, eseke bai egin genuen. Bai. Eta bai, eskin ikustu dut oso ondo funtzionatzen dugula bakarrik. Eta gero adibidez, poperrarena esango nuke. Hori oso ondo gontzan, bai. Te gusta, poperrarena tal. Ez dut estatu poperrati oraindik, baina... Oraindik. Baina ikusten, kapitulo honak die, gonbidatuak datuzenean eta gonbidatuak dakatenean izen zoragarri bat eta jende erakartzen dute eta haien produktu artistiko berria eta bere atzean dagoen motivazioa aurkezten digutenean, me encanta, etorri, mesedez, eta mantendu dudantzia. Oin bai, etortzia norbait, bere merito bakarra dela ser un maricón pintao. Niri gustatzen jatain beste. Niri ere. Ekarri ditugu flop kulturara famatuak edo ezagunak edo dena delakoak ez diren pertsonak, bakarrik supermarikitak zirelako. Eta jarraituko dugu egiten. Eta oso divertigarria. Orduan, baldin bazarete queerrak, marikitak, boierak, bisexualak, baina oso divertigarriak, transak oso divertigarriak, bidali zuen castinga, no broma da, baina bidali mezua, igual zaigu, etorri, eske nos apela. Seifaseko casting bat. Orduan, bidali WhatsApp bat, urrengo telefonora, luar telefona prestuzu, bidali WhatsApp urrengo telefonora. 608 bederatzi bat, 8 bederatzi, bederatzi 6. Eta esan, kaixo, ni hau naiz, izen ordain hauek erabiltzen ditu. Nire sexualitatea hau da. Flop kultura gana dutagu, perfect. Ilea kolore hauetaz tintatu izan den nire izan zehar. Zenbat erlazio polimahitasunez. Zenbat jende dago zure pelikuloan, etorri guztiak. Etorri guztiak. Zera, galdetu nahi nizun, zure trajektoria profesional luze ontan, zenbat denbora dara mazur soinu teknikari? Soinu teknikari bezala lan egiten irrati honetan?
12 urte igual, ja. Eta 10 baino gehiago bai. Ala. Eta egituzu saio mordo bat. Bai. Eta Ordu pila bat. daukazuna, hau da. Bai. Benetan. Bai. Ez que la competencia es Ez, fuerte. baina bai egia da, pues, azkenan irratian egiten dituzela boletin informatibo serio asko. Ja. Bai. Magazin asko ere, baina, bueno, pues, hainbat, magazin batean adibidez, sartzen dituzu tematika ezberdin asko, badaude gauza graziosak eta dianak, baina badaude beste batzuk Ja, bai. politikoak asko adibidez. Bai. Orduan, Politikan ez gara sartzen. entretenigarriena... Eta lantzeri gabe, zer egiten zenuen teknikari izan baino lehen? Zer jakin baditeke? Ezi karo, nire bizitzak Stripper. eman ditu buelta asko. Osea, ni sartu nintzen teknikari ikastera, Bale. lehen geratu nintzelako langabezian beste lan batean ez duela ezer zer ikustekorik honekin. Wow. Stripper. Bai, osea, nik ere Bai. Bai. ez, baina baitut ikasketak ere rollo ez dakit nola zen, comercio marketing, no sé qué, no sé cuánto. Uf, qué rollo. Ya, tío. Qué rollo. Ya, Una puta No se mierda. pega. Una mierda. O sea, ez daizu pegatzen deus. Eta gero bera gelditzen teknikari. Hori da. Bai. Pues hará abro melón, debate de calenta actualidad. A tomar por culo. Probablemente bizitzan ezagutzen duan, soinu teknikari majo, ez bazara bakarra zeluar ere hor dago? Bakarra. Gutxienetarikoa. Bai. Porque, Eta tuli. hostia, eta tuli. Baino, eskit irratian ezberdina da, Bai. baino, Baina zuk egiten duzu ondo zure lana. Eta hori da desberdina. oholtzetara hurbiltzen diren soinu teknikari asko, Bai. oh my fucking god. Hori da mundu berezi bat, teknikariena oro are, baina zuzenekoetan aritzen diren teknikariena, respect absoluto, beraientzako. Depende. Ja. Ez Bueno, que a ver, Tokatu zit hori haiekin tratatzea ere bai, eta, ulertzen dut, bakizu zen zenbat orduko lanaldia dituzten. Ja, baina guzti. No, baina- nik Eski askotan, nik ez daukat ordu Lehenengoak asko. iristen dira, dena montatu, dena frogatu, sentitzen dut. artista iristen da Baino, gero. sí, eta gero egiten duzu man-explaining, eta saltzen diazu niri nola jarri barduan nire autotunea, Ja. edo esaten diazu ez duzula kable hau, eta, pues no se puede hacer nada, edo esaten dizut bateria hori, kendu behar duzu, ze bateria hori ezin da holtzan egon, eta esan diazu, no, esa bateria se va a quedar ahí, sí, pues no actuó. Ja. Ez que kristoren Bai, mobideak teknikariekin, badakit askotan ere, antolakuntzak ere baduela bere errua, Bai. Baina, ez que teknikarien mundua, Eta oh ni my daukot god. beste arrazo fundamental bat dela, ez dakate haiek kulpa, baino teknikari bat Guztiz. Teknikari bat pertsona bat da. Eta hortaz bere bizitza eta bere interesak eta bere gauzak ditu. Eta orduan, jartzen desunean kudeatzera espektakulo bat, que pertsonalki le da igual. Bere 18 urteko orduko lanorduaren ostean, eske le badar igual. Eta hau, ez dut bera kulpatuko, baina pixka bat bai, porque bere lana bada, bere lana ondo egitea impartzialki, baina aparte, ezin da egon una subkategoria de técnicos gays. Ai, ojalá. En plan, subdivisinio bat, zen nik ulertzen Ojalá. dut, zu gure basu, eta hau, elkarrizta hau izan dauen bebai, nire lagun batekin produktora zela, eta zen como un metalero super hardcoreta, eta, pues, ya, no te metas a producción musical, beak ez ziren, es que tozen da rapero bat nire estudiora, eta nina bera laguntzen, pues, ordaintzen dozelako, nire eska gustaz, es como, es que ez dozu ondo inbia zure lana, Ja, Ja. behar dezu involukramientu maila pixka bat. Orduan ez dakate haiek arazoa, baina niri emate duzta kristoneko ez lotxa, baina como mina, esatia, oye, mesadez, trata guangi nire ikuskizuna, se badakit esabitzela egiten, porque te la pela. Me parece genial que te la pele, a mí me la pelas tú también. Ja. Non Baina daude- mesedez, inongi lana. Eta non daude emakume teknikariak, porque Non badaude. Zein da Badira, garen Gutxitan. batzuk, Gutxitan koinziditu dut. Bai, Gogoan daukat bai. orain bat, State Festen ezagutu genuena, eta gero ez dakit den koinzidutuna berriz berarekin oso maja, eta baina oso gutxi emakume teknikari gehiago behar ditugu. Non dago eta gremio hori? izan behar dituzte beren lanpostuak, Bai. oholtzetan. A ber, nik teknikarien gremiotik etorrita, Oh my god. Sindikatutik errespetatzen dut etorrita? asko esaten duzuena, baina ulertzen dut beraien askotan bordekeria eta pasotismoa. Bai. Baina, Eta bai da, bederatzi ordu dara matzuzuenan jalanan eta oraindik geratzen zaizkizunan beste bost. baino, erantzuten diozu igual gizon bati, ke emakume edo travesti bati? Pregunto. Bai, begira, nik esango nuke baiet. Guri ere oso gaizki erantzun digute. Osea, gu nire Ez talde nik uste batean dut, nabil,
Eta oso gaizki. Eta pasando de nosotros totalmente. Pues es que ni sentitzen dut, tío. O sea, esan edut, vale, que lan mierda bat dela, baina es que denak hau prekarizatutak lan mierda batzuetan. Eta horregatik nik ez dut nire, edo segatzen nire lan ongi egiten, no sé, llámame loca, baina. Nik ulertzen dut, Uste dut dela lan incidental bat. Ja gehien bat da, una cosa es que esas borde, pues bueno, tal. Beste bat da, pues hori man-explaining, edo ez egitea eskatzen dizudana, edo lo que sea. Hor ja... Nik uste dut dagoela beste arazo bat dela soinu teknikari lana dela lan incidental bat. Osea, nadie quiere que haya un técnico. Badakizu, inork ez du nahi, baino egin behar da. Zure soinuak ez du bakarrik funtzionatzen, zure gauzak ez diate ondo, gauzak enkajatu behar dute. Mundua perfektu izango balitz, tu bas, kantas, eta bazoaz, eta jazta. Baino egon behar da teknikari bat. Uste dut, teknikoekin daukotzun dialogoaren 180, beti da, arazo bat da. Badakizu, orduan, horrek ja jartzen du elkarrizketa como en un pantano. Ez que ez da... Da pixkat arbitro izatea bezala. Bai. Egin behar dezu lan bat inork ez duena ustoko. Orduan, Bai, eta eta normalan ez dira zerotik hasten, osea, ez da zerotik hasten zure relazioa berarekin, ze beti askotan izaten da arazo bat dagoelako. Horregatik, bai. Eta orduan ja, hostia, soluzionatu barra dauka presioa dauka ere. No, claro, boloa ondo badoa, teknikoarekin ez dut itzegin. Efectivamente. Ez dut itzegin, ni mentero que está. Bueno, soinu froga. Gure soinu frogak dira una cosa tan ridícula. Zeda como, imagínate, lauetatik bostedra soinu froga. Gu, USB-a, kaixo, bat, bi, ala, listo. Hori da. Funtzionatzen du, perfecto. Hori da... Teknikarien zatzora garra. Hori da teknikariak pozik egoteko arrazoi bat. Eta askotan dira oso majo gurekin, Baina ez askotan. Baina asko bai, eta asko ilusia egiten dira batean, en plan, un show para nio oso postik nago, hemen irratian teknikari izateaz, eta ez zuzeneko teknikari bat izateaz. Bai, gainera gero orduak eta muntaia eta desmuntaia, ematen zi beti una mierda. Baina, ordu asko pasetzen asteburuak, beti asteburuak. Musika talde batean zabiltza. Bai. Ze musika talde? Musika talde millennial batean. A tope! Orduan, itxoin da rock musika, oza, da rock. Vale, eta izenburua da euskeraz, izena da euskeraz. Ingelesez. Bai. Eta zein da? Eta da rollo en plan. Zein da? Jo que se. Bai, Firechain. Da rap metal talde bat. A tope! Ai, rap metal, no puede ser. Les ha encantado. Esto está bien que lo haga. Está divertida. Eta taldea ditzen da Bourbon Kings, txekeatu. Bourbon Kings. Bourbon Kings, zer da Bourbon? Bourbon da likor bat. Bourbon edaria. Ez dakiz zer den. Whisky tipo bat. Bourbon Kings, karo, empezatuz borboiak, baino. Claro. Biak izan daitezke. Los Borbones. Bourbon edariaren, como erregeak edo. Ze edari da Bourbon? Whisky. Una whisky estatu bat. Igor, whisky bat. Bai. Osa, da como mundu gauzerik heterosexualena. Badakizu, Bourbona gustatzen ez eion bakarra nina izela, talde horretan. Ez que zan baretzen, que no te pega. Eta nago talde batean, non Bourbon Kings deitzen da. Eta whiskya, Bourbonatza da ere gustatzen zaizu. Ez que whisky da como rap metal. Ni gustatzen gat whiskya. Baina badakizu zegatik, gustatzen gat soilik delako potentzia gehien daukan txupitoa. Nik esatu whisky txupitoa. Whisky txupito bat? Bai. Ez que txikitan pobrea nintzen. Orduan esaten eman, bale, euro bat daukat. Nola jotzen dut aliketa cebollazo ikandien. Ja, karo. Whisky. Ai, que horror, bai. Whiscazo batekin. Bai, da, sua edatea. Eta como, ez da pixak canela... Caneli. Igual, bai. Ai, que asco. No. Zuk lugar whisky daten duzu? Ez, normal. Ai, ama. Ez dut zegusten inor whisky daten duenik. Igor, ez? Ala ere. Zein da zure copa de confianza? Errona. Bai, ronkola. Ai, no, ronkola ez. Ez que nik beniz, ron limoiarekin ez dut gastatu inoiz. Ez que nik beniz izan nuen como urte zargau oso txar bat ronkolarekin eta ja. Normala, da dena azukrea berez, baina bueno, whisky era azukrea da. Ni jarraitzen dut vodka limon, oza, jarraitzen dut zaten 14 urteko pertsona bat. Bai. Vodka limon, eske, no, da nirizat supremo. Eta uste dut espiritualki oso likor zuri bibera daukatzula. Bai, eske ni, eta gero jendeak etzen denean como 43 con no sé qué. Ai, hor nago ni en el Sugar Corner. Peche con naranja. Platanito. ¿Tú bakitzu den platanito? Licor 43 con mosto. Wow. Da, hain goxua, hil neike. Sobredosi batekin. Gero zaude pedo eta gero subidon da azúcar batera. Desde luego. Alere, ari gara hemen alkolaren apologia egiten, baina... No, apologia ez. Alkola txarrada, Bai, apologia ez. Ari gara hitz egiten. Hori da. Gero... Edaten dugula. Apologia, bueno... Que cada uno en su casa... Es que si no hay niños delante... Alkola da kitu zedan, legala. Hori egia da. Eta hori fuertia da. Hori egia da. Baina oso fuertea. Igor, teknikari bezala. Eixo. Zer ikasi duzu flop kulturan?
Bueno, zuen zer ikasi dudan, ostia, karo. Zuen uniberso guztia, nik nuen ezagutzen. Esan gauza bat. Eta zerbait aplikatu duzu zure bizitzan, adibidez, zure erlazio monogamoa ireki duzu. Oraindik ez dut aplikatu, baina... Oraindik, ojo. Bai, baina... Atea ez dago itxita. Sortu didazuna izan da Nvidia, hori bai. Wow. Bai, esaten duzuenean... erlazio heteroak eta monogamoak oso espergarria direla eta besteak daki beste bizitasun bat daukala. Bai, esaten zu egia da. Nik uste dut hor arrazi duzu. Espero zure bikoetak ez entzute hau. Ez, baina, bueno, hitz egin da daukagu hori eta... perfecto. Bai, niri monogamiak iruditzen zait estrictamente okerragoa. De hecho, baina, naiz eta jendea horrekin ados ez egon, uste dut egia hori dela. Bai. Osea, egia hori da, eta bestea, da igual zuk nahiago duzuna, baina ez da egi... Bai, eta beti zaten duguna da, aukeratzeko askatasuna. Ez duguna imponiru. Eta gero badaude erlazio monogamoak, erlazio irekiak baino askoz osasuntxoagoak, edo obera ematen direnak, edo daude erlazio que ez da como sistematikoa erlazio irekia askoz obea denik, ez da gutxegorik ere. Baina bai, defendatzea akapai espada monogamiaren ideia hau, arraskatzen badezu pixka bat, beti zoiaz katolizismora edo jeloskotasunera. Orduan ezin gare hor geratu. Zuk igor baituzue, como grupiak, baituzue fansak, ligatzen segatzen direnak, holtzatik izten zaretenean. Ke ba, tio. Ez. Zuk zer jotzen duzu? Bueno, luarri gustatzen zaio. Zui gantzarek ustera, zuzenean? Gure talde gustatzen zaio. Ai, ama. Tanto, incluso. Ai, las groupies. Vale. Zuk kontutan izan bar duzu gure entzulegoa dela 40 urtetik gorakoa. Eta gizonak gehienak edo? Eta gehienak gizonak. Baina igual hasi aguna lokitak ikuste. Zer jotzen duzu? Ni naiz DJ-a. DJ incluso? Claro. Nabilor, baina ez DJ bakarrik platoekin, baizik eta soinuak sartzen. Daniel bezala, ti. Claro. Zaztuk ere zure soundboarda. Eta egiten du. Hori da. Wow. Bai. Qué fuerte. Electrónica. Urban Kings, beira, Wow. Es como si todavía fueran los 90. Exacto. Qué fuerte. Uste baino rapagoa da. Rap metal. Rap metal. Oye, que incluso ez da txarra, Bai, itxoin abesten azten dian arte. Zuekin guztiokin Bourbon Kings. Zer ez da duzu, dirudizen duzuela All Star, Joran All Star. Ikusten, gazteleraz. Bai, aurrekoa sample bat zen. Bai, samplea divino. Divino samplea perfecto, gero ja gazteleraz. Bai, bokaldistarik gure goraintzia guztiak, baina niri gaztelerazko rapa ja amaitu zitzaidan pazientzia bererako. Eta noñotzen duzu hemendik edibidez? Bai, bueno... Jongo gara noiz beti ikustera. Izan zarete inoiz norbaiten telonerua. Euskal Herrian gero eta gutxiago, baina Espainiatik eta hola bai. Estatu mailan incluso. Claro. Egiten ditugu bidai insufrible batzuk barroio Granadako festival batera. Pues guazen noizet Murtziara ikustera. Hartu bat ditugula jaieguna gaztelenean, ostiralean. Claro, que fuerte. Egon zarete inoiz ezagutuko genuken tokiren baten, izan zarete ezagutuko genuken norbaiten telonerua. Torremolinosen egon zarete. Inoiz ezagutuko ez zenuketen tokiren. Bai, ezagutuko genuken norbait teloneatu duzu edo nonbait egon zarete. Egon zareten el Viñarro. Ezagutu duzu erriotan. Bai. El Viñarro, incluso. Viñarroken egon ginen duela pare bat alizion ginen duela 4 urte eta duela 6 urte. Beira, eta gu hemen, como si estuvieras jugando con plastilina. Bai. Hombre, duela 6 urte, cariño, si era menor de edad. Zun non zaude. Bai, egia da. Total. Beira, zure musika... Osa, que denbora dara mazu, orduan. A ver, gu, azkenan, edadea bezala, guazi ginenean, duela 10 urte ere, gure adineko jendea zegoen gaztetxetan eta hola Euskal Herrian, orduan Euskal Herritik gehiago mugitzen ginen. Zegertatzen da? Llega momentu bat. Jendea ja urtea betetzen dituela eta ja... Zenbat denbora dara magu, Luar? Bai, gara ja azteko bezala. 23. 53! Ja. Oh my fucking god! Egin behar dugu Jolas Banda Express bat. Nola pasatzen den demora hemen, joder. Kapituloa luzeago geldituko da 100. delako, bale? Hori da, sentitzen dut eta ala da. Bale, Igor, badiko dugu Jolas bat, eazten bat ikasi duzun. Jolas bi. Bi Jolas egingo ditugu. Bueno, bi eta erdi, zen idaukat txikitxo bat bebai. Bale, erakutsiko izkizugu gauza homosexualak, gauza geiak, gauza transiboio marikak. No, dira oso marikak, baina da, en plan, sin más risas, eaztuk badakizun zer den, zertarako balio duen, eta, are hobeago, nola hitzen den. Edo erabili duzu. Wow. Vale, Luar. Zer dira, objektuak? Objektuak. Lehenengo ronda objektuak. Vale, lehenengo ronda objektuak. Luar, pintxatu nire kamera hori, favorez? No, hau ez, bestea. Gero, guazten lehenengo objektuarekin.
zer da hau, edo zertarako erabiltzen da hau. Vale, a ver, horre dauka peonza baten itxura ez. Bueno, peonza justo igual ez, baina... Itxura badauka? Fruta baten... Bai, hori forma badauka. Hori da. Zan daiteke, ez dakiti. A ver, es que tú... Esa, no, claro. No la quiero liar, baina... Claro. Sexuala da. Vale, bai, ipurditizazteko zerbait izan daiteke. Bai. Vale. Zertarako? Masturbatzeko? Ez da jostailu bat ez. Ez da jostailu bat. Da tresna bat. Vale. Baduka funtzio bat. Da prestakuntzalan bat. Horixe da. Ez aiozu gaixuak, ez da nerviosa ja. Hau da pera anal deitzen dena. Horixe da. Eta uzki udare bat. Uzkia garbitzeko, bai. Sexu harremanak eduki baino lehen. Bai. Ez da oso gomendagarria, Ez da oso gomendagarria. A presión, osea... Urez betetzen da, eta faz. Horixe da. Ekipamentu medikoa ez izan ezkero, erabili dezakezu dutxaren txorrota, edo plastikozko botila bat si estás loka. Baina jendeak egiten du. Alar ez da behar, ez garbitu. Ez da behar, ez da beti egin behar, bada pixka bat invasiboa zure flora intestinalerantzat, nahi badezu partikularki barneratu zure intestinoaren barruan, borduan bai igual erabili, baina kotidianoki berdin da. Ikusten beti ikasten da zerbait hemen flora. Bai, noski. Bigarren gauza. James. A ver. Rush. Bai. Joa, baina eman berizkia zuen pista gehiago, tio. Hau ezagutzen duzu. Hau ezagutzen duzu. Hau oraindik ez duzu probatu. Vale, poperra da. Hau da poperra. Oso ongi, Igor. Oso ongi. Poperra. Ez duzu frogatu inoiz, eta ditxosu berra bai dut eta zaude. Izan dut aukera, baina atzera bota nuen. Ez da ez. Baina ez da ezer, ja, bada. Ez da ezer, baina ez da hartu behar, Ez da legala, inkluso. Hau da kueroa garbitzeko erabiltzen den artikulu bat. Bai, nik izan duen, nire bizitzen izan duen bote bakarra jartzen zuen no inhalar. Orduan oso divertigarria. Guazen urrengoarekin. Ja, justo egiten dena. No, claro. Haure oso homosexualen munduan ikusten dut zerbait. Bai, sartu gara pixka bat gizon homosexualaren munduan, porque graziosuena da. Bale dira, kastoncillo batzuk, ez da? Bai. Eta zer gehiago dauka? Zer berezitasun dauka? Zer gehiago edo, zer gutxiago dauka? Esango nuke, ipurdia airean daukala. Horixe bera. Eta nola ditzen da? Idarik. Hau berez kirolaren mundutik dator, hau berez kirolariek erabiltzen duten zerbait da, eta ditzen da suspensorioa. Horixe bera. Eta erabiltzen da originalki kiroletan sartzeko suspensoriaren barruan protekzio bat zure genitaliarentzat, baino imaginario publikoan bihurtu zen gauza oso erotiko bat, orduan daude literalmente arropa markak que los venden, pero para nada parecido al deporte. Beraz, hau, bueno, un poco parecido al deporte bai da. Beregunean egin zen horretarako, genitalak besteko, jartzen zituen zure galtzontzioen azpitik edo gainetik babesarekin. Hori da. Baina gero ja bestera bilera bat... Claro, segero, jendia aurkituko zen. Dute zerbait, ipurdia airean, eta ez dute, ei! Norbait aurkituko zuen bere burua. Norbaitek aurkituko zuen bere burua aldagela baten con el culo al aire, te dijo, yo esto lo puedo usar. Yo esto puedo hacer. Orduan, guazen bigarren rondarekin, orain ja ez dira objektu pertsonak baizik, baino dira bereziki podcastean jorraturiko pertsonak. Orduan, aber zure memoria nola doan. Guazten lehenengo pertsonarekin ea lortzen duzun jakitea nor den. Hau da lehenengo pertsona. A ber, hor ikusten da gutxi gora bera. Horixe da. Hor ikusten da. Noritzen daiteke pertsona. Hiru pertsona eta hiru pertsonen izena da gure kapituluen titulo bat. Guatxabal. Idarik ere. Vale, emago izkizugu pistak. Emago izkizugu pistak. Vale, makillaje marka oso garrantzitsu bat dauka. Makillajea sortzen du. Bere biografia jorratu dugu kapitulo batean. Eta askotan aipatzen dugun Dramagedon hortan, YouTubeen izan zen movida handi hortan sartuta dago. Eta orain bihurtu da fully fascista. Hore oso fascista da. Ni hostias, ez? Idarik ere. Podcastean jorraturiko izanen bat, botatzeko gai. Ja, baina hori nahi nuen, ematea 3 izen eta horitako bat botatzeko. Bale, no, hori gero. Ez dakit. Hau da, askotan aipatu dugun Jeffree Star. Joder, claro, Jeffree Star. Jeffree Star. Hau da Jeffree Star. Hau da Jeffree Star oso gaztetan, Bai, orain da un tío. Fosilizaturik dago. Bai, Jeffree Star jazen ere familiakoa bezala, baina, bigarren pertsona. Manon la han sacado de las catais, tía. Pista, incluso. Bai. Hau da artista bat, Espainia mailan funtzionatzen duen artista bat, eta bere luzea dauka. Eta bere izena animali baten luzea izena dauka.
Beritu pista gehi. Bere izenaren parte da animali baten izena. Eta hilea. Bai. Eta da kuadro bat. Bada. Nosten, Oskarekin polemika izan zuen tipa hori? No, hori da Sonia Monroy. Hori da, egia da. Sonia Monroy ez. Nor? Carla Sofía Gascón. Ez, hau da Carla Sofía Gascón. Ojalá, Carla Sofía Gascón hau izate baina. Desearia, chaval. Hau, da. ezakizu, hilea, La Peloponi. La Peloponi. Hau da La Peloponi. Horixe bera, por el pelo de poni, que gasta. Hau da La Peloponi. Eta guazen azkeneko pertsonarekin. Hau bai espero dudala jakitea. Venga, a ver. Igortzeu bai aipatu dugu, bueno, eskuzut eun ataletan. Eneko izan zuen etapa oso potente bat tema honekin. Hau da, Tel Park, begira. Oain, bai. Pertsona hau famatua egin zen Estatu Batuetan, oraindik ere famatua da, kartzelan egonda. Charlie no sé qué. Ez. Es que, True Crime, egin duen atal bat osoa bere kasuaren inguruan. Hori da. Munchausen por poderes. Badakit, baina ez kezakit izena. Lehen inkluso aipatu dut. Bai. Pertsona honek bere amaren erailketaren konplize izan zen. Lugar, laguntza? Zuk lugar bakizu? Bion artean? Ez. Jiminy. Gypsy Rose edo no? Gypsy Rose! Gypsy Rose! Oso ongi. Aprobatu dezu. Eta azkenekoa, ez da objektu bat da, baina ez du zaigu. Egia da. Pertsona ezakin orden, zoragarria, baina aztuko dugu pertsona. Bai, aipatu behar duzu prendaren izena. Zer da, aritzen da lepoan daraman, hau? Duela gutxi zen genuen oso hitz homosexuala dela. Eta homosexuala den einean ez dezu ezagutuko? Ez da zapi bat, ez da... Ez da bufanda. Fular bat, ez da fularra, da homosexualagoa. Bai. Lehenengo letra da P. Ni fularreraino iristen naiz. Da pasmina bat. Sí. Qué fuerte. Ze divertigarria. Sentitzen dut uste nuen gehiago nekiela. Oso ondo egin duzu. No, joan gara pillar. Daukogu azken. Oraindik behar ditugu beste 100 kapitulo gehiago. Eta egingo ditugu beste nik bezalako jendeak ikasteko. Daukogu azkenengo froga bat, Flop Kulturako testa baino lehenago, baina eske orden baino lehenago daukot nik mikrofroga bat. Ahal izango zenituzke izendatu soinu efektu honen atzean dauden ahotsak. Lehenengo soinu efektua. Esto está bien que lo haga. Está divertida, está graciosa. Claro. Esto está bien que lo haga. Nor da pertsona? Belén Esteban. Oso, bigarrengoa? Te voy a matar. Nor da pertsona hori? Zailagoa, esan dia motza da. Te voy a matar. Ez daukat gehiago. Mundu horretako beste norbait edo? Bai. Buah, baina ke ba. Txikiagoa, ahots arrasgatua. Bai. Ke bati. Maria Patiño. Eta azkenengoa, izendatu zenuke pertsona hau. Sobrepeso, tiene todo el mundo, un cigarro no tiene nadie. Bai, eske hau jarri duzu askotan hau baina ez dakit izena orain. Izena da, ¿esan? Lau minutuan bukatzen, ez. Bai, porque tú lo digas. Ai, ama. No me jodas, Triana Marrash. Vale, lau minutu dituzu izen hauek argazki hauekin konektatzeko. Emango digu, bai, hone. Jarri plano zenitela eta ronda esplesa ingo dugu. Lehenengo denboralditik ez dugu jarri. Imprimatu ditugu 6 popizar eta haien izenak. Eta egin, aldezun oberen emaite. Ea, nor den nor. Izen guztiak esango ditut in no particular order dira Lady Gaga, Marina Diamandis, Dua Lipa, Charlie XCX, Bebe Rexha, eta astu zait beste... baina ez... Zara Larson. Egia da, bai. Vale. Jarriko dizut musika. Hau jarriko dut. Dela... No, baina, Zara Larson eta Bebe Rexharen artean, baina... Ba, ez dugunez denbora, ja erantzun baduzu baten. Venga, Bebe Rexha. Vale. Bat. Hau da, Dua Lipa. Hori zagutzen duzu, eski oso heterosexuala da Dua Lipa. Daude batzuk erradezak, batzuk saiak eta batzuk imposibleak. Idearik erez? Eta Lady Gaga? Non dago? Esan nizun ez zuela ezagutuko. Egia da. Danlek esaten zian, jakingo duen orden Lady Gaga, eta zanion, jendeak ez dio aurpegia jartzen Lady Gaga. Ez dagoenean enperifoia auta ez. Hau jarriko dultela Lady Gaga. Ke? Oh my god!
Karo, nik rubia bezala ikusi du, baina, karo, ez da rubia benetazkoa, ez da? Ez dakit. Hogien hau da, Lady Gaga, bai. Horrela? Bai. Hori abetu dago, bai. Vale, Zara Larsson, venga, hau. Bueno. Vale. Rubia delako, Marina Diamandis. Eta Charlie... XCX. Horrela, me la juego. Oso ongi! Ez daude denak ongi, Bakarrik Bebe Rexha eta Zara Larsson alderantziz. Que jarri ditugu pixka bat liatzeko. Nik Bebe Rexari ez dion horpegiri jartzen, uste honen hori Rita Ora izan daiteke. Erraxak zian Lady Gaga eta Dua Lipa, erdikoak zian Charlie eta Zara Larsson, eta imposible zen Marina eta Bebe Rexha. Okerrego eta gozera uste zen uten. Bai, oso ongi. Oso intuiziona daukazu. Mila esker gurekin egoteagatik placer bat izan da, eta gelditzen gara, gehiago egoteko gorekin, zizan digu lau minutu. Geldituko da, bat! Iru, bi. Hala, venga. Venga, flop kulturako testa, azkar. Venga, erreferente bat, Igor. Pepe Mujica. Oso majua, venga, bigarrena. Pop kulturako momentu bat. Flop kultura zizeneko. Vale. Pelikula bat. Venga, Euskal Herrikoa... Segoviako Iesa. Disko bat. Disko bat. Bourbon Kingsen. Ez, Limp Bizkiten Chocolate Starfish and the Hot Dog Flavor Water. Okay, wow, Lana del Rey. Did you know there's a tunnel under the water? Under the hot dog water. Telesail bat. Ke asko de titulo. Goenkale. Oso ona. Gorrotatzen duzu norbait. Tinton. Edozin bankero. Ok. Venga, nola ditzen da? Emilio Botin. Norekin egin guztunik kolaborazio bat? Chester Benningtonekin. Ok. Norekin ez denuke egin kolaboraziorik? Bai, bagoaz. Euskal folk munduko edonorekin, orain modan dauden, bakizu, Jose Lo Anaya, Pancho eta Pello guzti horiekin. Vale. Ok, war, me encanta. Norekin egin guztu nuke Borroka la velada del añón. Juan Cruzekin. Bueno, a ver, nire alturako edonorekin, izan dieteke. Enekorekin. Lugar, Enekorekin. Mismo peso, Eta, pluma. Eta, zer reality show irabaziko zenuke? Got Talent? Enuke irabaziko. Ok, bagoaz. Esplikatu barra daukaton. Got Talent. Ez que, a ver, realityak ez ditut ikusten, eta bai nukela parte hartuko Konkistadorren. Hori fijo ez ez. Zeolako jende ez gustatzen. A tope. Baina, bai hartuko nukela parte izaten jurado de Got Talent, adibidez. Claro. Bai, yo también. Hori ikusi dut, zein da zure talentua Got Talenten? Joan beharko bazina. Ez, que ni bakari joango nintzateke izatera... bai, sí. Claro. Y un piano de cola también. Bueno, nik edu talenturik. Bukatu zegu denbora joan gara, datorren astean ingo izugu testa, Zu hori egon berriz ere. Ingo izugu jolasa. Eskerrik asko guztioi gurekin egoteagatik. Egunatal, beste egunatal ingo ditugu. Agur, que lo tiro todo. Agur, cariño!